Bideo hau, orain dela hilabete batzu kontatu nuen historia baten bigarren zatia da. Ez balin badaukazue ikusita lehenengo zati hori, bideoi ez balin badezute ikusi. Bestela honek ez du zentzu gehiegirik izango, bale? Orduan, lotura utziko izuet, bideo hartarako lotura utziko izuet hemen, eta informazio edo deskribapen kajatxo hortan, eta hoxe, honekin segi aurretikan, momentu baten ikusi hori, eta gero etorri berriz. Bueno, bain, denok ezagutzen dezutenez iparraldeko abentura, bigarren zatia kontatuko dizuet. Iparraldeko abentura hartan gertatu zitzaiten guztia eta gero, baneukan, lagundu ziaten guztiri nolabait eskerrak emateko gogoa. Zen ere sentsazioa zan, han egon nintzen bitartian, urduritasunagatik eta frantsesain ulako kontrolatzen, eta guzti horrengatik, igual ez niela behar bezain ondo eskertu edo nik nahi bezain beste eskertu mantziaten laguntza guztia. Eta orduan beti pentsatzen nun, noizbait pulamentuz eskerrak eman behar nizkiela. Ez nekin oso ondo nola, ez? Okurritu zitzaiten igual gutun bat idaztea eta gaieta batzuk bidaltzea kaja batian, edo pentsatu nun baitare telefonoz deitzea eskerrak emateko, baina, klaro, hor hizkuntzaren arazoa zeon berriz, ez? Deitu behar baldin manon, frantsesez hitz egin behar nien eta ez nitzan ondo moldatzen. Okurritu zitzaiten baitare, igual aukera bat izan zitekela, bertara jutea, arrosara jutea, zuzenen eskerrak ematea, eta hoxe, baino behintzat, eskertu nahi nien nolabait eman ziaten laguntza guztio izenetzako kristona izan zen. Aukera hauen artean gehiena gustatzen zitzaitena azkena komentatu detena zen. Bertara jutea eta eskerrak ematea zuzenen. Baina hortarako, frantsesez ondo moldatzen da norbaitekin ju nahi nun, bestela berriz ere ez nintzen ondo komunikatuko eta etzan erosoa izango. Iparraldeko abenturaren kontu guzti hau badakizue nire lagun guztiri kontatu niela, eta tarten nire lagun Sabinari ere bai. Kontatu nion iparraldeko abentura eta kontatu nion baitare gustatuko litzaiakela berriz noizbait bertara jutea zuzenen eskerrak ematea. Sabina Donibane Loitzunekoa da. Oso ondo moldatzen da frantsesez eta gaina kriston tipa da. Seitun esan ziten, beak oso gustua lagunduko liakela abenturaren bigarren zati hontan, eta jungo ginala elkarrekin arrosara. Sabinak egin ziten laguntzeko eskaintza zoragarri hau, baina nola ni olakoa naizen, eta pixka bat nerviosa jartzen itzan gai guzti honekin, ez nun egun bat jartzen arrosara juteko, ez? Beti gerorako uzten nun. Eta holaxe, utzi eta utzi, pasazian hilabeteek eta urteren bat beste ere bai. Eta azkenen Sabina bea izan zan, insistitu zitena, beak esate ziten, aiora, noiz jungo gea arrosara. Jarri genuen data bat. 2019ko iraiaren 16an junginan arrosara. Abentura guztia pasazenetik 6 urtetara. Eta hoxe, egin genuen plana. Sabinaren kotxean eta Sabina gidari arrosarantza abiatu ginen. Ze ulertuko dezuten bezala, abentura honen bigarren zatian ere nik bazpare ez nun kotxea hartu nahi. Eta igual txorakeri bat irudituko zaizue, baina ez dakizue ze urduri neon. Ni oso urduri jartzen naiz olako gauzekin, eta gaina, abentura honen bigarren zati honek zeuzkan zalantza batzuk edo erronka batzuk. Lehenengo zalantza zan, etxea aurkituko genuen. Ze, klaro, elbiderik eta olakorik ez genekan. Ni guatzen itzan, hoxe ez, karreteratik egin genuen bide hortan, herrira nundik sartu ginen, gutxi gora bera, eta ze bide egin genuen. Eta gero, ibili nitzan Google Mapsen begiratzen, eta iruditzen zitzaiten, kokatzen itzala gutxi gora bera. Baina hori, bertara jun arte, ezin jakin. Urrengo zalantza zan, etxea aurkitzen baldin badeu ere, Arlet eta Olivier etxen egongo dia, ze, klaro, 6 urte pasadia, eta 6 urtetan gauza asko gertatu daitezke. Eta azkenengo zalantza etxea aurkitu eta beraiek hor baldin badaudere, gogoratuko dianitaz, ondo iruituko ote zaie bisitan jutea? Zalantza guztioekin, kotxe hartu eta arrosarantza abiatu ginen. Biden geldialditxo bat egin genuen bazkaltzeko eta arratsalden nahiko goiz iritsi ginen arrosara. Kotxea herriaren sarreran aparkatu genuen, nik nire oroitzapenetatik leku hori identifikatzen nulako, eta hoxe, banei iruditzen zitzaiten bidetikan abiatu ginen, aurkitzen genuen etxea. Nere esperantza zan, ezagun aite zitzaiten bidetikan abituta, ingurua ikusiz eta pixkanaka jungo nitzala kokatzen. Eta, Sabina zijoan ni baino pixka bat aurrea xo, ni ingurua behidatzen nijoalako, eta pentsatu genuen, norbait ikusten baldin badeu kalen, galdetuko diogu Arlet eta Olivierren etxeagatik, ze herri txikia izan da, seguru badakila. Etze bilen inor kalen, emakume bat ikusi genuen, eta Sabina juntzan bere gana aurreago zijoalako, eta bere gana zijoala, nik emakumeai behidatu nion eta pentsatu nun.
ezagun naite zait. Eta holaxe, Sabina galdetu zion, Arlet eta Olivierren etxea ezagutze altzun, eta emakumeak erantzun zion. Bai, ni naiz? Ze kasualidadea! Sabinak esplikatu zion, ni zein nitzan eta ze egiten genunan, ni saiatu nitzan zehoz esaten, baino ez dut uste pulamentuzko ezer atera zitzaitenik, eta bai, noski guatzezala netaz, eta nei kriston poza eman ziten, kriston lasaitua hartu nun, eta hortik aurreako guztia, mundiala. Beraien etxea junginan, eta etxea kanpotik ikusi nunen, berehala ezagutu nun, ze oso etxe berezia da. Eta Arleteko Olivierri ere abixatu zion, eta beare guatzezan nitaz. Nik uste beraientzako ere oso sorpresa polita izan zala bisitaua. Eta holaxe, etxetikan tur txiki bat egin genuen, ez? Abentura hartan babesleku izan zen nire etxe hartatikan ibili ginen berriz ere pixkat ikusten. Eta gero terrazan eseri ginen, kafe bat hartzea eta lasai hitzeitea. Lasai hitzeitea batez ere Sabinak eta beraiek. Baina, esan beharra daukat nire buruarekin ere oso pozik gelditu nitzala, ze iruditzen zait, bastante ondo jarraitu nula elkarrizketa frantsesez, eta noizen behin ere zerbait komentatzeko eta aportatzeko gai izan nitzala baita ere. Baina, eskerrak Sabina etorri zala nerekin, izugarri eskertzen diot, ze oso arratsalde eta oso elkarrizketa interesgarria eta atsegin eduki genuen, eta batez ere, berari eskerri izan zen, ez? Komunikazio hori erraztuzulako pila bat. Eta eskerrak eman izkien, behingoz pulamentuz, pozik gelditu nintzen ere buruarekin baita, abenturaren bigarren zati hori jagatik, eta eskerrak nik eman nahi nitun bezala emateagatik, eta eskatu nien baitare baimena, galdetu nien ondo iruditzea altzitzaien historia guzti hau bideo baten kontatzea, eta ez esan ziaten, eta gelditu ginen beste bisitaren bat ere egingo genula ingurua hobeto ezagutzeko eta lasaiago ibiltzeko. Baina gero 2020 urtea etorri zan, badakizue, eta egia da nei ere berriz berdina gertatzen nahi zaitela. Hilabeteak pasatzen uzten nahi naiz. Bideo egitea ere kosta zait. Eta orain asmoa da bideo hau bidaltzea beraiei, horregatik handauzka frantsesezko azpitituluak, eta hauxe izango da bisita hartatikan, orain dela urte eta piku egindako bisita hartatikan, eukitzen dugun lehenengo kontaktua, orduan benetan espero dut dena ondo egotea. Eta kitxo, hauxe da iparraldeko abenturaren bigarren zatia, lehenengoa baino askoz ere atseginagoa. Ez dakizu ze ilusio inditen Arlet eta Olivierrekin berriz egotea, eta zenbat eskertzen duten Sabina bezalako lagunak eukitzea. Eta hauxe da dena gaurkoz, eskerrik asko bideo ikusteagatik, eta hurrengora arte. Aio!